Bai, kaixo berria lagunok, hementxe gaude, berriz ere, Trantxareta hondian. Honezkero pasa dira Olimpia jokoen lehenbiziko asteburua pasada honezkero, egun batzu baditugu eta hainbat euskal kirolari parte hartu dute ja. Askok inkluso ja bukatu dute euren parte hartzea eta, bueno, irutu zegu lehen balantzea egiteko aukera proposa izan daitekela, ez? Nik lehenbizi, komentatuko nuke adibidez emakumezkoen errugbia, ez? Gaur bertan bukatu da, Angela del Pan, Amaia Erbina eta Barbara Plarekin azkenean 7. postuan bukatu dute. Diplomaren bila zetozen eta diploma lortu dute. Eurak pixka eta txikatuta zeuden, zatik uste zuten 5., 6. bukatzeko aukera bat zeukatela, baina helburua lortu dute. Ez dute nahi bezain ondo jokatu agia, baina azken partiduan Feileri ondo irabazi dutenez, hau zapore goxoarekin jundira. Diploma bat da, ez? Bai, hori da. Nik txirrindularitzai blokea dagokionez, badakizue eta ikusi dezue bideoetan, oso proba gogorrak izan dira, errepideko lasterketakoak. Lehenengo egunean bai Jonathan Castro Viejo, bai Jon Izagirre eta bai Imanol Erbitik ezin izan zuten lasterketa amaitu, bada hori gogortasunaren seinale. Eta gero hurrengo egunean lasterketa amaitu zuna Ane Sante Esteban izan zen, baina oso baldintza gogorretan lehiatu zen eta bukatze hutsa izan zen ja garaipen bat berarentzat. Hortik aparte, naiz eta txirrindularitzako probak egin dian jarraitzen dute gure bi jokalarik edo kirolarik txirrindularitzan, Jonathan Castro Viejo eta Jon Izagirre dira. Gaur arratsaldean egonez ni Jon Izagirrerekin, ikusiko duzue etziko berrian, baina pixka bat animatutako ikusi dut Jon, gaur erlojupeko txirrinduakin egin dute zirkuitoa, eta esan dit ari dela mentalizatzen, zeiko lehegunean bukatu zunean proba, benetan ez zeukala gozipitzik ere erlojupekoan parte hartzeko. Bai, niko hain jizendatuko nuke urbizietako piraguismoa, segurazki gure parte hartzaileen artean domina irabazteko aukera gehien duten biak, alaia Maialen Txorrautek eta Ander Elosegik gaur du finala, gaur atxaldean, segurazki saio ikusten duzunean lehiatzeko zorian egongo da. Bere txandan 8. bukatu zuen, baina selkatu zen bere demorerik onena 4. zen, baina 2. txandan selkatuta zegoen ez etzun bere onena eman, berarekin itzen dut gaur, eta ilusioz dago, eta esan du finalean sartzen baldin bada arriskatzare irtengo dela. Kontrako kasu da Maialen Txorrautena, ozta selkatu da, 11. azkenean, gogora ezagun rankinean 2. selkatu bezala iritsi zela jokoetara, baina ari pasazaio selkapeneko lehen jeitxieran ate bat pasa indula eta horrek azken postura bidali du eta azkenean 2. selkapen fase horretan lortu behar izan du txartela, azken aurrekoa zen, ezin zuen utxik egin eta tentsio handierekin, baina azkenean selkatu da. Agian hobeto da, ez, favorito bezala ez iristea, agian igual final herri eta final hobeak iten lagundu izaioke. Dena den ez da balorazio oso txarrekin behar, zetik helburua selkatzea zen eta lortu egin du. Eta gero hortik aparte, taldekako lehiaketa dauzkagu. Eta taldekakoetan ikusten da belar jokeian Rocío Ibarra eta Maria López de Guilaz ez zirala oso ondo hasi, baina ez da harritzekoa Herberen kontra utxe eta 5 galtzea ere, superpotentzia bat dialako belar jokeian. Igual, harrigarri xeagoa da gaurko partidua galdu izana, gaur ere galdu inbaitute. Orduan, aukera gutxi xamarrekin galditzen dira aurrera egiteko. Hortik aparte, waterpoloan Alberto Munarrizek eta lehenengo partidua galdu intzuten, gaur 2. irabazi dute, beraz lehian jarraitzeko aukera dute. Eta gero badauzkagu beste mordoska bat, oraindik lehian hasi ez direnak, kenduta, Imanoleko handik beste batzuk ere dauzka. Niko goratu niko nuke, Pablo Carrerak 10 metroko proban 9. izan zela, eta puntu bakar bateatik hilo zela kanpoan. Ez da emaitza ona, finalean behar zuen.
Bueno, 50 metrokoa dauka etzi arantza ateratzeko, eta Markel Alberdi ere bai, 4 biderrometrokoan, 14. Espainiako taldearekin, Espainiako marka hobetu zuten, ez eurek nahi zuten adine, baina bueno, berez emaitza hona da, postuaren azelako, 14. Eta Zedemontre bere kasuan albisterikorena da berriz ere lehiatzen gozatu dula, ez? Urte oso gorra izan du, berak antxiedadea eta estentzun ez duela gozatu, eta berarekin luze hitzeiteko aukera izan nuen, eta berriz ere ilusioz ikusi nuen. Eta bueno, bukatzeko besterik gabe da, bitxikeri bat. Bitxikeri bat nahi dut kontatu, zeiko Imanol igual ez da ausartuko kontatzera, baina damututa dago edukizulako aukera olimpiar igerilekuan bainatzeko, eta etzen bainatu. Hemen kontatu beharrekoa zen, Imanol Magro bainatu dela olimpiar igerilekuan. Eta eukizun aukera, eta etzun aprobetxatu. Hori nahi nun esan. Ez esango dut nik, eskualdeiko partidu bat irabazi eta galdu dutela, eta tira handikan guztiak dela analizia egiteko, gauza bakarra, Ainhoa Hernandez Barakaldo garra dela deskarpea eta ez duela partartuko jokoetan. Eta bai, ez nintzen bainatu, bazpare, nintzen ausartu bai. Hala ere, todo ben. Todo bon.